Egun honik adeskideak eta onkixin ikusentzunezko berri kontra. Gaur ekusiren degun saioan Izurungo Koldo Artolasinak Uztarrotzeko azken euskalduna elkarrizketatan du. Hain zuzen ere, Fidela Bernat emaztea. Grabaketak hau, 1979 urtean ekin zen, Uztarrotzen, Navarrako Erronkarin. Fidela Bernat. Zerrizako. Onkika horre. Alutxonki. Pues bien. Hori edakan gara, zuki, niki. Etxekoak ontsi bereia. Bainatzen bai, zakeak, daudenak, horietan. Noiz sortu zintzen. Noiz eta non. Zarrozen. Zarrozen eta Baliak, Iorogeita mar urte, hori joan zan, umaz urteez. Zintzinatzela. Horai non bizitzara. Horai kere. Zurinan. Bai, bagu, yesu oita hora urte, abuela kere. Zaitan ditu, hiriera, de verano, zaitan ditu hiriera. Bai. Batua osagarri. Ni baian, sobra, zaitan bituran. Zereka duna? Dirua, sosa, nundik atraten zen. Urtean duzeri, enek, ez ziren, ekito manina zeitin, duro, kajonia, zera, abrat, delegatu dino zerranduran, baina horai, eikemu. Hoi mirenak, batzuen izan. Etxian trabajatan zunien. Bai, mendian, eta hau bat zitian, eta beste bat, suelo ankoro. Mendian ez aitan gizenian trabajatara. Delegatu duna, nik, egin atxurrorekin. Hori, ez egin entzinden, atxurrorekin, eta onki, eta edita, delegatu duna, eta bajoak eramaitan mundia gurien nadorinela. Kain eusupetan ginen. Biti, Biti Uztarrozen, bai mendian, garrote batekin argien aizinean. Zeregatzen duna, dagunia guz haciendan. Eta egiten gunia gaztaizero, eta orai egin egineak ere. eta etxian amak lana trabajatan zen. Amak también guztiak mendiana. Kan gizena zorrotzia duzere. Zeregatzen duna, baina laguntu mendian, eta goan izan mendian, nula eramaitan ginen zentra egitako guztian. Gizona argiarekin herribraldea. Herribrada frekantzia gizona, herribrada. Eta bikatzea doa niñak, frantziala, zapina egitera. Eta gero ziltzia gerra, eta gabatu nizia, ziltzerat edo bi, atrabatzea gerra, eta gero zeitan nizia, eta ya kontrabando, zan niñan behin. Frantziala, baina zir, pues y abatako dukeri, zera zi, eso, zitako dukeri. Bate egitan bali malgunien, vestido bat edo kota bat, kota gezabe loki. La falda que le dice ahora, eta batku, ya, dun kota. Euskara, kota. Kota gaina, kota zea. Horien zenegantzun na, kota zuria. Eta tomatardi. Aitak tomatardi, zutien. Pues, alguien edo berrein edo kolase, hippie, horribia, pasajeros, que se decía, ¿entiendes? Eta argi saldoeki herribrera. Herribrera izan ziren, eta nire, kentan zinean, ena idatamak,
ordeña atrás, se vaya a terminar. Pues me quedo ni haciendo aquí mundial. De temprano, ya, usado entrega. De temprano, ya, usado entrega. Ni que pasear no la carta. Ahí está también que solo. Ni nada, no tú, y también que sea de él reina. Él pide que Etxean erraiten zubien euskara, aitak ameki solo. solo, aitariki ez zainezu. Amareki eta tia bat diguni, amaren aizpaz, zerbaitan zeina guztia euskara uzan, euskara da izkiatzen. Eta hori egun, ere amak, dizun ni, oita lau urte obrezik, ama, dizinera. Eta ere reinan euterekin, horrein baitan dien abuelarekin, no me has entendido. Horrekin, bai horretan dira, pero Isabel, ya van querer ciencia, eso, carecido, Txiriko festak, Uztarroko festak, fiestak, noiz ren. Zanetan. Baina hortian, nitira zaudia horretan. Nikatzepe, kaitan zia, eta nik ere nizkazi denian. Nese borta batra, uzilek, edizien nahi, xangiten, korra. Gauzak, aniz politak ren. Bai, eta handi banaki, eta korra, onki bat, honek nizagututan. Onki getitruz. Bai, onki getitruz. Bikota, handi. Bat, mugera dainetan, zebar lemagatu. Zergatu dena? Eta gizona ere onki getitruz. Bikota? Eta goiak izuri, eta goreta, eta espazin emako, eta atorrakan izmako. Atorrazuri, baina guzia danza da. Gizonak gaitan zina bai, eta maztiak ere bai. Baina gaiak zuenkan gitia, eta kanzea, bazen agirien, alkanzari, alkan danzera. Moregia de 5 senearen adorazera. Moregia de 5 senearen adorazera. Badua zazaia, haren ipelaia, lazer bezoinen. Shakin andidonezea sortuten, Jesus beneren. Shakin andidonezea sortuten, Jesus beneren. Badua zazaia, haren ipelaia, lazer bezoinen. Shakin andidonezea sortuten, Jesus beneren. Shakin andidonezea sortuten, Jesus beneren. Antantidinean, gaia pazuto batekin, ez eguzietan, eta kan eguitan zan, banek eguitan zek España, bezu bat bizaur, bezu bat xagar, eta deire ba, haina iziena, eta puntuara, baina gente bat, gente moa, eta noan izan, egitan mundia, bailia etor plazan, zelegatun da, eta ondien ere zaitantzia, izanaz, esketan, esekan, eta guztik, intan bat mundien, xerri, internet, sesamuita unia banek, nkaita, betek, lomo, betek, hori, meiteina, eta gero gizenak egitan zeina ailaria, baietan, eskore egitan zeina. Eta danza, nunek umate, eta musika ere batran. Horrian egitan zeina, gitarrarekin. Claro, gitarra, eta sozionoa, bai, txantzio, bai, zutinek. Bai, guztia banpotzen dut. Eta karnavaletan amikon dut. Baina despidatu bali bagunia, alkatak jezina batan eta zitan dela rapatraz. Guztia zer, eta lakerretera. Eta gizonak ekantzia, eta koparekini, bezitantzia. Baina, guak, eta bordagoak zera daino. Egizagunia, bai, guztiek. Baina, kuzamaloa enkareta, guztia, lazueka ezera. Neguan, tempra gaizto,
El lugar con la chef. O sea, con la chef decía, esta cosa, ¿qué tal? Oiga, tú no. Y disca todo. Esta gente decía, os que decía, todo el queso no va a ser. Oye, sí me encantó, Almadieroak eta egiten zuen almadiak. Ezkan, ugaltian. Otoña. Bai. Eta zereki egiten zuen almadiak. Zereki. Zereki. Zerrena aquí zerri. Pino. Oye, nada. Zango Tarraino. Eta Zaragoza Tarraino. Eta gizona, lorkezeko ditik bizatu izarro dena.